Deseotan gaude hemen hartuko duelako lekukoa Irutxuloko hitzak aurtengo korrikan. Eta hau, deialdi bada. Egin beroketak, luzatu ondo eta animatu gurekin parte hartzea martxoaren 25ean goizeko 10:00. Itxoin, 10:00 ez, 12:04 gutxitan izango da. Eta hau esan da, orain bai, baldakizu korrika zela inoiz Donostian hasi. Ba ez, korrika ez da sekula Donostian hasi, baino amaitu, 5 aldiz amaitu da. 1982an, 89an, 89an, 2011an eta 2022an azkena. Jakingo dezuenez, martxoaren 19tik 29ra izango da 24garren korrika, Atarratzetik Bilbora egingo dutena. Donostiatik ordea 2 aldiz pasako da martxoaren 25eko goizean. Sartuko den lehen aldia goizeko 7 eta 43 izango da eta Bidebieta eta Altza egingo ditu. Hortik Pasaiara joango da. Bigarren aldian ordea goizeko 9:30 sartuko da Herreratik. 40 kilometro egingo ditu korrikak hirian. Hori dira 113 lekuko hartze, 152 eragileren eskutik. Bestalde Donostiako 14 auzotan sortu dira korrika batzordeak eta korrika kulturalak gero eta pisu handiagoa dauka. Azken hori da korrikaren arira egiten diren ekimenak, hala nola korrika txikiak ala tailerrak. Bideo hau amaitzean kontsultatu ditzakezu egitera guztiak Irutxuloko hitzaren webgunean. Nahi baduzue.